Egun on guztioi, Bizkaiko aldun nagusia, Iurreta eta Durangoko alkate jaun eta andereak, sailburua, egun on. Aspaldiko eskaera baten aurrean gaude, eta gaur aukera historiko baten aurrean gaude. Aukera historiko bat Durangok 60.000 metro karratu berreskuratu egiten ditulako, 60.000 metro karratu horietatik eta 5.000 metro karratu hiri parkerako izango direlako. Aukera historiko bat beraz Durangoren hiriaren eraldaketarako, hiri eraldaketarako, eta aukera historikoa erakunde guztien koordinazioari esker. Proiektu hau, Durango proiektua, erakunde ezberdinen artean koordinazioari eskerazi egin zelako, eta gaur horretan azpimarratu egiten dugu. Behar izan bat daukagu, behar izana da garraio politika bateratu bat izan ahal izatea. Eta behar izan horren aurrean Eusko Jaurlaritza konpromiso bat agertzen du, garraio politika koordinatu baten konpromisoa adierazten du. Eta horretarako konpromiso hori garatu egin ahal izateko Eusko Jaurlaritzak planteatzen duena da 2020 bitarteko garraio eutxigarri. Garraio eutxigarri esan nahi dugunean, jasangarria, beste modu batean esan da, garraio eutxigarriaren plan zuzendari berri bat eratzea eta garatzea da Eusko Jaurlaritzaren konpromisoa helburu horretan. Bestetik, badakigu zein egoeratan gauden, eta egoera honetan nahikoa izango dugu gaur egun arte hartutako konpromisoei eutsi egin ahal izatea azpiegituretan, eta horretarako ere gure elkarlana eskaintzen dizkiegu gainontzeko erakundei, eta elkarlan honen arabera ere planteatzen duguna da politika bateratu horretan bilete bakarraren behar izana. Aipatu egin dut, garraio politika bateratu bat, garraio politika koordinatu bat, eta horrek eskatu egiten du kalitatezko zerbitzu bat eskaini egin nahi baldin badugu, eta denon arteko elkarlaguntza azpimarratuz denon artean eskaini egin nahi baldin badugu, planteatu egiten dugu ere bilete bakarrarena, eta horretan konpromisoa hartzen du Eusko Jaurlaritzak ere.